Eta lehenko bahazteko, nahi dugu pizka bat, erderaz esaten dan moduen, hori, eta erderaz romper el hielo esaten dan moduen, euskeraz badago olako... Bueno, ez. Ez, zotzapurtu. Zotzapurten eta aurrera. Ba, zotzapurtzeko baukagu zuentzat test bat. Orduen, Amaia? Orduan, aukeratu beharko bazenute liburu bat, ze liburu aukeratuko zenukete? Hola, azkar. Kontrako estarritik usal berdien. Nik altxorraren uartea. Nik ez dut bat izautu. Altxorraren uartean? Bai, Robert Louis Stevenson. Disko bat? Holan joango da, pim, pim. Nik Peireman zen diska bakarra. Ba, ez dakit, nire bizitzako disko bat, igual kortaturen lehenengo diskoa. Klasikoa. Nire diskoa, gainera. Horrelo txamaten. Eta bestia? Abesti bat, aukeratu beharko zenukete. Izan detekela just azken aldian. Bakardadeak, Beirarena. Abestiak, ba... Hau igual da, gai bat, bertzo gai bat botatzea, baina saiagoa. Oso zaila. Pentsatzen. A ber, abesti bat, oraindik egiteko dagon bat. Oraintxe egon naiz bat idazten. Bai, eta, bueno, hola ondo gelditzen da. Bai. Ta zeri buruzkoa, galdetu. Ba, izena dauka bidean galdutako platerak. Horutziko. Bai, hori jarri diot izena. Begira. Bai. Ba, gero hitz egingo dugu gehiago abesteen inguruan, bueno, letrak sortzearen inguruan, baina filma eta joan pentsatzen ere, tokia. Tokia. Filma. Igual bertzotan egin behar dugu. Bai, ez, igual azkarra Urrengoko... Nik La La Land, suposatzen dut. La La Land polita da, bai. Musikalak asko gustatzen zaizkit. Polita da. Ni ez dakit zein esan, ez ditut gogoratzen. Azkena ikusi dut Multiverso Marvelen pelikula hori. Ez da oso intelektuala gelditzen, baina asko gustatzen zaizkit komikiak eta mundu fantastiko horiek. Bai, asko gustatzen zait. Azkena da, ez? Bai, azkenengoa egin dutena, bai. Eta toki bat. Tokia eta plana gero joan pentsetan. Eta ja horregaz, Toki bat. ja ezagutzen zaituztegu nahikoa, eta venga, bueltatzen zari. Ni Zumaian badaukat, nire txoko bat joaten naiz haitzetara, eta nibiltzen naiz lapak hartzen, eta karrakelak hartzen, eta... Itxason doan orduan. Bai, eta pentsatzen, eta sortzen. Ni ere kostaldetik Donosti, esango nuke. Hurrengo urtean Donostia ikastera noa, eta Donosti. Haze ondo. Eskizte polita Donosti. Hori, eta plana, Amaia karo Donostiaga da. Ba, ni igual lagun batek baserri badauka, eta sagardotegi txiki badauka, sagardoa egiten du. Eta tarteka joaten gera ara, merinda bat egitera, patata tortilla bat, txistorra pizkat, ensalada pizkat, eta sagardo freskoa edan, eta txorrada pilo bat esan, eta herrira jetxi berriz. Hori gustatzen zait. Man izango naiz freki bat eta esango dut bertso saio bat ikustea. Baina, bertsoak aipatu ditugu, joan gara hortik, edo joan gara lehengo hasieretara. Zelan hasi zineten honetan, bertsolaritzan? Ni bertsolekutan hasi nintzen bertsolaritzan aritu gabe ezer, ez dela esperientzia entzungo duzuena beste jendearen gandik, baina 6. mailan ematen dira orain derrigorrezko klaseak astean ordu bat eta horrela. Eta gustatu zitzaidan eta nengoen amarekin aditzen internete mazeu alekutara jango zara urten, eta ez zaizki gustatzen multiaventura, ez da kirola, eta horri nire zai gustatzen, eta antzerkia eta horrela bai, orduan zen nuen bertsoa gustatzen zait, orduan
orduan apuntatuko naiz, jakin gabe hor mundu guztia zegoela bertso eskoletan, eta orduan, eta gustatu zitzaidan inbeste botatu nintzela etxera, eta zemen, bertxotan hasiko naiz, eta bertso eskolara joango naiz, eta Eta nola izan orain arte. bertso udalekutara jutea bertsotan lehenago aritu baino? Beste zeinu, Bai, osea, ez zenuen azkenean aritu- nekien klasean emandako txikiak ginen. Ja, bai. Orduan inork ez zuen bertsotan egiten. Orduan osea, nik ikusi nuena izan zen horra heldu eta mundu guztiak euskeraz egiten zuela, eta esan nun, baina zer da hau, eta Este mundua. bai, guztiz, eta hori, gustatu zitzaidan inbeste, hori kantuan eta bertsotan eta horrela, eta oso sormen aldetik, azkenean hain txikia zarenean gehiago da sormena lantzea, eta esan nuen, hasi nintzen herriko bertso eskolan, eta gaur arte. Nun izan ziren udalekuak? Orion. Orion. Bai. Baselako arrakasta auki ban, ez? Programa horrek. Bai, bertsolekuak eta oraindik jarraitzen du Eta baita joaten. ere hori LHS-en eukizen dunez Bai. esperientzia hori. Bai. Agian hori gabe, Ja. Baina hori, osea, guke bai, bueno, nik Nik eukin ez. nune Guztiak. Bai, eta ero jute ginen Victoria Eugeniara, eta hor bertso saioak. Ikastola elkartetik. nirean ez. Bertso gabe, nintzen. Denak ezin gera izan, Ta zera, Jon? Ni, bueno, hasiera behintzat nahiko antzekoa. Sekula bertso saiorik entzun gabe, nire kasuan behintzat, ez etxean ere bertso bat entzun gabe, ez gehiago esango dizut gazteleraz pentsatzen duen, 11 urtekin, ikastolan emate ziguten bertsolaritza. Euskal Herrian lehenengo ikastola izan zen, bertsolaritza ematen hasi zena eskolako ordutan. Orain ja normal ematen dena, lehenengoa izan zen ez zegoen ez da materialik ere, emateko. Ikasteko libururik, ez grabaketarik, ez ezer. Eta piloa gustatu zitzaidan, bertsolari zarren abenturak, historietak eta kontatzen zizkiguten, bertso zaharrak ikasten genituen. Eta gero, igual, hurrengo asterako etxean bertso bat egiteko nahi genuenari buruz eskatzen ziguten, holako gauzak, eta hori piloa gustatzen zitzaidan. 10-11 urtekin ja saiatzen nintzen mundu fantastikoak asmatzen, mapak asmatzen, novelak idazten, novela, klaro, 10 urtekin, baina historiak ez da kontatzea, eta gustatu egin zitzaidan, bertsoa, baina ez nuen sekula bertsolaririk ikusi ere, nire bizitza osoan, eta bertso eskolan apuntatu nintzen, 11 urtekin eta ordutik, hola hasi nintzen. Eta hemen zaudete. Eta Hemen gaude. zuen lehen bertso saioa, seguru gogoratuko duzuela. Nik bai. Oindala gutxi. Ez, bueno, depende, beraintzat bai, duela gutxi gaia. Aspaldi ez behintzat. Esan izan duela gitxi. Hasi nintzen, bueno, goiz erlatiboki berdin zitzaidako, eta joate nintzenako baino nintzen plazara holan... Zenbat Lehenengoa izan zen BBK sariketa, baina horretarako dago sortuta ere BBK sariketa eta eskolartekoa eta horrelakoak, joateko umeak probatzera zer den plaza bat, edo oraindik ez dakitenak bertsotan egiten, bertso bat pentsatzeko 5 minutu egoten nintzen plazan, baina nire plaza izan zen Arrigorri. Eta txuturik ez? Bai. Osea, jende aurrean pentsatu behar dituzu edo Bai, jendeak itxagoten zuen. Bilbon, BBK sariketa zen ez zegoen jende asko ikusten. Baina, zelako movida hori ez? Zelako da une hori botatzen dizute gaia, eta pentsatu behar duzu, eta mundu guztia zuri itzoiten ez? Sortu behar da presiño bat. 12 urte dituzunean eternoa. Eta entzularen ere oso inkomodoa da, ze ikusten du sufritzen ari zerala. Eta gaixoa hasiko ote da. Ai, gaizki pasatzen ari da. Egon behar dira horrelakoak ere bai. Horrek dira lehenengo oroitzapenak, eta gero plaza benetan ez BBK sariketa bat deitzen zaituztela jakinda hori inguzula eta horrela Euskararen egun baten, Gatikako plaza baten horrela jende gitxi zegoen, baina horrela lehenengo aldiz goratzen dudala, sentitu bertxotan egin dudala jende aurrean, hori. Eta gogoratzen zera zeri buruz da zen? Euskarari buruz librean zen, hori. Gutxi gora bera. Eta gustura? Bai. Beti gustatu izan zait, bertxotan egin baino lehen antzerkia egin izan dut beti. Eta beti gustatu zait. Ezien izan nire lehenengo holtzak egin duen, aurretik antzerkia egin da nengoelako. Orduan,
bai, banekien jadanik gustatzen zitzaidala, hori, mundutxo hori. Askotan esaten da ez, lehenengo aldiak izaten diela katastrofikoak. Ez daukat oroitzapen hori. Batzutan gertatu da, jende askok hain gaizki pasatu du, lehenengo aldian utzi egin duela. Bai. Hori, Eskolarteko elkarrizketatu genuen txapelketetan. bat, hori esaten ebala, bere lehenengo aldia, lehenengo saioan, lehenengo hasieran joaten ginen kalera, eta egiten genituen galderak saioaren inguruan, ez? Eta esan, zein izan da zure hasierariko kerrena? Eta bera kontatzen zigun, bertsolaritzan, eta utzi nun. Traumatizatuta, trauma txiki batekin. Neri Zumaian tokatu zitzaidan lehenengo txapelketa, 12 urtekin. Eskolartekoa, nire herrian, kasualidadea. Eta 40 piko ume ginen, kantatzeko. Eta zina beteta zegoen, eta 4 oinak eman zizkidaten bertso bat egiteko, 4 rima. Eta gogoratzen naiz, izan ziren etzi, etxi, eta nik ikusi nuenean ja etzi, TZ, etxi, TS, esan kau. Zerako marroia. Zein da diferentzia. Ez nitun kontrolatzen, gaina gazteleraz pentsatzen nuen. Eta, ostia. Eta hain diko goratzen da zu. Bai, eta zina beteta, eta bertsoa pentsatzen hasi ere ez nintzen egin. Igual 2 minutu pasa, eta oraindik pentsatzen etzi eta etxi ze diferentzia. Eta banekien oso trauma. Eta gainera, banekien bat zela denboraren asunto bat, baina ez nekien iragana o etorkizuna edo zen. Etzi damu, erein egun, biharko pasata, hoien eretza arroio baziren. Eta bota nuen, etxera joateko esan zidaten etzi. Ez gaizki. Etxera joateko, pasado mañana me dijeron que me vaya a casa. Imposible. Beitu, ematen du multiverso. Egin zenuen konturatu gabe. Denbora eta espazioa. Hankaz gora, gaina verso, multiverso. Eta gero dana, baina ze txorrada esan dek, hori tontu aiz, nola esan dek hori, eta ni hor, kriston lotxa ez nuen nahi rekonozitu, ez nekiela etzi zer esan nahi zuen etzi hitzak. Ze aizera ez badakizu etzi zer esan nahi duen, zer zabiltzamen bertsolaria izan nahian, ez da? Eta horako momentu txarrak askotan pasatzen ditun, ez nuen dominatzen hainbeste euskera orain bezala.